Duela 3-4 urte sortu zuten Indautxun, auto-ikaskuntza gunea bertakoa. Gero eredu bihurtu dena beste guztientzat. Eta oso behar berezia zituzten. Garai hartan Indautxukoa zena, gaur egun auto-ikaskuntza, Bilboko auto-ikaskuntza gunea bihurtu da. Eta horrek ematen du, eduki duen bidearen seinale bai. Oso behar zehatzak eta bideia komentatu bat egingo dugu gunean zehar, 2-3 minututan, pixka bat azaltzeko zer dan bertan topatu daitekena. Ikusteko, nolakoa dan gune bat, eta ikusteko ze baliabide eduki ditzake zuen eskuetara, zuena antolatzea erabakitzen baduzue. Alde batetik, lehenik eta behin esan behar da, gune honetan izena emanda dutela Bilbon auto-ikaskuntzan ari diren irakasle eta ikasle guztiak, eta denek dutela sarrera bertara. Adibidez, konturatu ziren, arazo bat zeukatela euskaltegiaren berri, euskaltegiaren ekintzen eta euskaltegiaren berri zabaltzeko auto-ikaskuntza ikasleen artean. Oso noizean behin etortzen dira, oso erresa da haiekin kontaktua galtzea. Orduan, lehenik eta behin foro bat nahi zuten, foro nagusi bat, hemen erdian daukazuen hau. Eta bertan, gehien bat, euskaltegiarekin lotutako berriak, informazioak eta abar topatuko ditu, edo zeinek esan bezala. Foro hontan, bai irakasleek, bai ikasleek idatzi dezakete. Horrekin lotuta ere egutegia dago, egutegi hontan ikaslearentzat interesgarriak diren informazioak topatuko ditu, dagokien egunean txertatuta. Garai batean ere mintzasaioetako gaiak plazaratzeko erabiltzen zuten, baina gaur egun ez dute hortik egiten baizik eta beste bide batetik, baina bestela ere egutegia modu hona izan daiteke gogoratzeko ikaslei. Mintzasaio hontan gai hontaz eta hontaz hitz egingo dugu. Gero konturatu ziren, bazeukatela zalantzak konsultatzeko tresna baten beharra, taldeka antolatu dute, eta horren guk ikusiko ditugu talde guztietako zalantzen mezuak, eta bertan, sartuta, ikasle bakoitzak ikusten ditu, bere taldeko ikaskideen zalantzak eta erantzuna alditzake. Eta, bestelakoak izeneko hontan, hau beste foro bada, eta foro hontan, hemen bai, agertzen dira, mintzasaioetako gaiak eta haiekin lotutakoak. Adibidez, hau da urtarrilaren 27ko mintzasaioa. Eta bertan irakasleak, azalpen batekin, hemen duzue, eta hemen daukate egun hortako irakurri behar duten dokumentua eta landuta eraman behar dutena, bai? Foro honen bidez, ikasleak aldez aurretik jasotzen ditu mintzasaioetarako edukiak. Beste behar nagusi bat eta oso interesantea. Nazkatuta zeuden ikasleei bideoen ikusentzunezkoen kopiak pasatzerekin. Bai CD-etan, bai DVD-etan, edo pendrive-etan, edo dena dolakotan. Orduan sortu zuten, halako banku bat, poliki-poliki elikatzen joan dana, eta bertan daude, ikasleak topatu ditzaken, bere programazioetan topatu ditzaken ikusentzunezko gehienak. Orduan, aski du, ikasleak izenburuarekin bilatu, adibidez, 53 aldiz ezkondu, eta izenburua bilatzen badu, hemen, topatuko du dagokion entzungaia. Eta irakasleak ez du ibili beharko, ez kopiak egiten, ezerrez. Aski du, ikasleari dagokion izena ematearekin programazioan, bai? Orduan, ikasleak bertan entzungo du, eta kasu batzutan gainera deskargatu ahal izango du, nahi badu. Esan bezala, hau ikusentzunezkoen bilduma bada. Bai? Bilduma honek arrakasta handia eduki du, eta ikasleek askotan erabiltzen dute, eta irakasleentzat zer esanik ez, bai? Horrekin lotuta, biltzen joan dira beste banku moduko batean, ikasleekin erabiltzen dituzten ikasbileko atazak. Azalpen txiki batekin jartzen du, jartzen dute, eta hortik loturak eramango zaitu zuzenean ikasbilera dagokion atazara, bai? Horran, zuk hemen bilatu dezakezu adibidez mailaren arabera
Eta gertuko zaizkizu, B bateko ikasbileko ataza guztiak dagoeneko erabili dituztenak bertako irakasleak, bai? Interesgarria da ikasleak bere kabuz, gauzak topatzeko, edo kasu batean zuek lotura eman beharren ere, bertako izen ematearekin, aski. Eta azkenik, hemen daude, badakizue hautekaskuntzan eskaintzen diegula aukera ikasleei nahi badute online programazioekin lan egiteko. Orduan, bertatik, horretan ari diren ikasleak edukiko dute aukera, dagokien ikastaroan sartu eta dagokien programazioa topatzeko. Bai? Hauxe da, eta hauxe da momentu honetan lantzen ari diren programazioa. Eta hauxe da guztia. Hauxe da indautxukoek dutena, eta aukera guzti horiek eraman ditzakegu zuen txokora. Horrek ez du esan nahi denak erabili behar duzutenik, txoin. Eta gero beste behar bat ikusi zuten, tutore asko eritzen ziren ezortan, tutoreentzat bereziki txoko bat prestatzeko. Bertan tutoreak aritzen dira, baina ikasleek ezin dituzte, bertan biltzen dituzten mezuak ikusi. Bakarrik irakasleentzako foro bada, eta horren ondo dago, beraien artean zalantzak argitzeko, eta beste hainbat kontu, nolabait esateko ikasleen bizkarrean, edo ikasleek ikusi gabe egiteko. Hauxe da, txokoa. Hauxe da, esan bezala, zuek zuen euskaltegira eraman dezakezuena. Horrek ez esan nahi dena erabili behar duzuenik nahi eta nahi ez, baizik eta zuek ikusiko zenukete zer ikusi eta zer ez. Eta horrekin lotuta, gainera, agian, beste zerbaiten beharra somatzen duzuen zuen ikaslei begira, eta hori ere martxan jarri daiteke. Hauxe da, ez da besterik. Barkatu, gehiegi luzatu izana.